Argiaren podcasta. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Ongi etorri egon harria saio berri batera. Hemen ohikoa izaten da agroekologia gaiak lantzea, burujabetza gaiak lantzea, eta gaurkoan Kubako ikuspegitik helduko diogu, ba, Kuba nolabait esateko badelako burujabetzen irla bat, edo alabeharrez esango dugu, blokeo bat ere baduelako, eta horrek nolabait globalismotik edo baztertu duela esan dezakegu. Hala ere, ez dugu politikoki hainbeste hitz egingo, baizik eta ekarko dugu pixkat gaian lurrera, eta horretarako ba, elikagaiak ekoizteari eta elikadura sistemari erreparatuko diogu, eta gurekin dugu Amets Ladislao, ongi etorri Amets. Eskerrik asko, egunon. Etxaldeko emakumetako kidea, Bizkai gaineko proiektuko langilea ere bai, naiz eta orain txe tarte berezi bat hartuta zabiltzan, eta orain gutxi, Kuban eguna bertako ereduaren berri izaten, ez da? Bai, hori da. Gu, bueno, sindikatoa Espainia mailako sindikato baten parte da, COAG da sindikato hori, eta badaukatean antolatua eskola bat apur bat gaztientzako, ez? Eta eskola horren barruan, Kubako bidaia antolatua zegoen, eta bueno, ni ikasle moduan ara joan nintzen. Zer moduzko bidaia izan zen, zer moduzko esperientzia hango eredu ezautzea? Ba, oso berazgarria. Benetan ikasteko, jo, eta ikusteko zer dan prozesu agroekologiko bat uste dute Kuba badala leku zoragarri bat. Bai, nola baita esateko bada agian agroekologiaren erreferentelen esan dugun bezala ezinbestean izan behar, garatu behar izan duelako eredu hori, antzematen da oraindik ere horren arrastorik edo? Bai, bai. Claro, Kuban gertatu zena da, behin iraultza irabazita, ursek, ez? Ematen zizkiela ongarri kimiko pila bat, ematen zizkien pestizida guztiak, eta batez ere Kubane landatzen zena zan tabakoa, azukerie, eta ez dakitolako beste monolaborantza bat, ez? Eta orduan, karo, urs jausten denean, eta blokeoa gaitik, ba, Kuba ezer gabe gelditzen da. Eta horren hor ikusi zituzten eredu hoien, ekoizpen eredu hoien ondorioak, ez? Ba, lurra zegoen erabatilda, monolaborantzakin tabakoa eta azukerarekin ezin zuten jan, eta ez zeukaten gaitasunik erosteko ezer Kubatik kanpo, ez? Orduan hortik garatu behar izan zuten eredu guzti hau, eta buelta bat eman behar izan zioten, erabat ekoizpen ereduari. Zabalixia marraskatuko izugu, baina tabako, azukre eta gainerako ekoiztetik zertarako pausua eman dute, zer eta nola egitetik, zer eta nola egitera igaroro dira? Bueno, ba, batez ere, beraien kezka zen herria elikatzea. Ezin zuten, dibizekin ezin dute funtzionatu, orduan importazio-esportazioak oso komplikatuak dira, eta orain egiten dute hortuari pila bat, fruta, tabakoa eta azukeria jarraitzen dute, handatzen, baina esnea ekoizten dute, okela, dana, osea, kate oso daukate, ja. Erabat diversifikatua dago. Hori da, Kubak izan duen, elikadurari dagokionez, erronka handienetako bat, alegia... Bai, populazioa elikatu behar izan horri, hori da. Erantzutea izan da beraien helburu nagusienetakoa. Hori da, beraiek oso argi daukate hori, herria elikatu behar dela. Eta gainera, jasangarria izan behar duela ere, osea, kontutan daukate inguru giroa zer dan, ez? Ez da ekoiztea gaitik, ze hori ongarri kimiko horiek, osea, beraiek ondorioak sufritu izan dituzte. Aurkitu zuten lur bat hilda zegoena, eta konturatu ziren ezin zutela eredu horrekin jarraitu ere, ez? Orduan bi faktore horiek eman izan dira. Agian guri interesatuko zaigu nola egiten den pestizidetatik, ba, beste eredu baterako bide hori edo trantsizio hori nola bizi izan zuten edo jakiterek izan zenuen? Bai, bueno, hasi ziren garatzen, daukate hori lombri kultura, bueno, hitz batzuk erderaz esango dituzte. Bota. Erderaz egiten dut, asko kostatzen zaiz gauza bat erderaz egiten dut. Horrela baliako izango digu norbait, bali madoa Kubara, da, bueno, errekere ja belarria gina izango du. Ez, baina, karo, ez zeukaten gaitasunik ongarri kimikoak egiteko ere, ez? Eta orduan, azkenean garatu zuten pila bat ongarri naturalen asuntu guztia, badituzte instituto bi garatu zituzten, osea, egin zuten
dena zen, estaduaren aparatu guztiak horreri begira jarri, eta unibertsitateko jendea hasi zen ikertzen ia zelan garatu zitezketen horrekon garrun naturalak, zelan egin alziren pestizida naturalak, eta osea, badituzte instituto bi, bat ongarrien txat eta olako zelan da, burruka biologikoa garatzeko, eta beste bat hasien zera garatzeko, ez? Eta orduan, ba, eske danak jarri ziren lanean, esan edoan, telebistatik ere, komunikabidek ere, pilo bat sakontzen zuten olan ekoiztu behar zela, aparatu guztiak jarri ziren norabide berdinean, politika publiko guztiak bideratu ziren, errealikatzera eta modu jasangarri baten egitera. Hango, nola esan zenuke, bertako zagit, elikadura edo ekoizpen modu konbentzionala gaur-gaurko zein da? Bueno, batez ere, claro, kontutan eduki behar da, Kubako euneko, oza, landa dagoen, ekoizpenari dagokienez, bakarrik euneko 43a erabiltzen dela, eta han lurra doainik dela. Oza, dena da publikoa, bueno, gero jabetza badago lako kontraturen bat estadoarekin, baina bere, zu baserritar izan nahi baduzu, doainik da. Lurra eskubide bat da, ez? Eta hortik hasita ja kristona da, baina gero batez ere lurro berenetan hortuariak eta fruta jartzen dute, osea badaukate antolatua, hori da. Oso ondo antolatua daukate, lurra antolamendua ere likadurara begiratuta dago, ez hemen bezala, ez? Lurro berenak industrian daude lapateton, han badakite lurro berenetan hortuariak eta fruta jartzen dutela eta gero ja okela eta esne ekoizpenak ipintzen dira, ez? Baina oraindik dakate gaitasun una gehiago ekoizteko. Erdira ez direlako iritsi. Hori da, euneko 40 ez dakit, datuak eman zizkiguten, baina gertatzen dena da, mundu guztian bezala, gero eta baserritar gutxiago dagoela, ez? Baina, bueno. Bai, alako lana eginda, bueno, batez ere, bueno, Kuban medikuntza ere famatu izan dute, baina alako lana egin balin bada, batetik kimikoak lantzeko, nahiz eta naturalak izan, bestetik hazien, esan duzulen ere, agian nekazariak ez direla hain azkeneko sektorea, hemen diren bezala hori ere bada zerbait, eta hala ere falta sumatzen dute. Bai, nik uste, bueno, batez ere turismora, dedikatzen dela Kuba, eta hori da gertatzen ari dena, igual turismoan beste lan baldintza batzuk, eta bueno, iritarra izatea zer dan, hori ere gertatzen da, azkenean ja mundua oso txikia da, eta hala ere egia da, nik esango nukela, Kuba dala lurralde bakarrenetarikoa baserritarrak ez direnak azken ipurdia, ez? Jendeak badaki ze garrantzitsua den, baserritarrak egotea eta likagai propioak ekoiztea. Osea, hori Kuban oso argi daukate eta hori zoragarri da, hori bizi alizatea. Zertan oinarritzen da bertako elikadura sistema? Ekoizpenari begira, bai. Batez ere hortuari pila bat jaten dituzte, arroza landatzen dute eta gero fruta asko jaten dute ere. Eta gero esnie, zean Kuban badago politika bat, umeak 12 urtetik behera edo egunero litro bat badaukatela doainik. Eta gero okela, ere animali txikiak asko, eta bueno, ere behi haziendak badaude, txerriak ere, txerriekin arrazak hasi dira ja hobetzen saiatzen, apurbat rustikoagoak egiten. Baina ala ere defizita daukate. Osa, gehiago ekoizteko behar izana daukate. Ez dira heltzen. Eta badute, bazakite, zerbait garatuta ekoizpen hori areagotzeko, esan zu lurrak nahiko pobreak edo hilak aurkitu zituztela, hori pentsatzen dut poliki buelta ematen ere ari direla, aurrera behirako ikuspegi horretan nola kokatzen dira? Bai, ala ere karo muga bat daukat, eta azkenean da lurra zelakoa danan, ezin dela aldatu. Eta gero klima ere, ez? Orduan adibidez, baskak ekoizteko, arazoak dituzte, ezin da zereala ekoiztu. Orduan, badaukaten nolabaiteko baska egiteko, kingras bat eta yukarekin egiten dute, hor proteina eta energia badaukatenarekin egiten dute. Baina egia da, beraientzat, garatzeke dagoen historia bat da, ze hori, defizitarioa da, bai, ekoizpen kopurua, baina maila ere, ez? Badakite gaitasuna daukatela gehiago ekoizteko, eta horretan daude. Eta hor ikusten da, ose horregatik polita da ikustea, ze hori, ez? Ikerketak egiten dira horreri begira, osea da, dena, ez dakit, ziklo itxi bat da. Eta oso polita da ikustea hori. Eta, bueno, ziklo itxi horretan, edo gainera, herritarrak, ekoizlea ez den herritarrak ere, balin badauka, alako kontzientzia bat, elikagaiei dagokionez,
Hor gero, zirkulu hori nola izten da, edo nola iristen dira elikagaiak, ze sistema dukate, landan ekoizi daitezken elikagai horiek populazio guztiaren gana iristeko, gainera jakinda soberakin handirik ere ez dagoela. Vale. Daude enpresa mota bi esango genuke, ekoizteko orduan bat direla enpresa estatalak eta hoiek, claro, Kuban gero dago kartilla bat, zuk minimo bat daukazula, bueno, hor ere gai korapilatsua da, kartillarena, baina bueno. Eta gero janaria dago subentzionatua esateko, Eta orduan daude enpresa estatalak alde batetik, ba hor estatuak erabakitzen du ekoizpena zeinan eta hangoak langileak dira eta gero guegon garen egiturarekin dela ANAP, Asociación Nacional de Agricultores Pequeños, Eta beraiek kooperatibatan antolatzen dira eta orduan lehenengo estatuari saldu behar diote. Hori adosten, bueno, gero itzen aldu gorri buruz, Sakondu bai, lehenengo estatuari saldu behar diote. Eta gero, sortuta daude Kuban zehar, ba, olako salmenta zuzeneko puntu desberdinak, Eta hor, gero, estatuari saldu eta gero, adostuta dagoena, saldu eta gero, ba, zerritarrek gaitasuna dukate, albaldin badute, edo nahi baldin badute, olako puntu, salmenta zuzenezko puntu hoietan saltzeko. Eluko dugu, estatuari nola saltzen dioten, edo imaginatzen dut hemen, energia bezala izango dela, ez? Ba, aurreikuspen batzu daude, eta hainbeste saldu behar da, baina, bueno, azalduko bazen digu. Ez que guretzat, jo, da kopiatzeko moduko, Se antolatzen da herri-zerri, municipalki, Eta orduan, herri bakoitzak edo udal bakoitzak kalkulatu da, hau gehiago garatu behar da ere, Beraiek esan ziguten, bueno, saiatzen ari direla hori egiten, baina. Udal herri bakoitzak kalkulatzen du zenbat jaten duen herri horrek, Eta herritar bakoitzak zenbat jaten duen. Orduan, ikusten da zenbat ekoizle dauden herri horretan eta ekoizlearekin erein baino arinago, osea, hori horregatik egitura garrantzitsua da, egiturak koordinatzen du guzti hori, Esaten du, baben, 1000 kilo yuka behar baldin badira eta 100 basaudete bakoitzak 10 egin behar duzue. Eta prezioa adosten da erein baino arinago. Orduan, ja, baserritarrak badaki zenbat nori eta zegan egingo duen, eta hori ziurtasun itzela da baserritar baten ikuspegitik, Eta nik behin galdetu nion hango bati, Eta esan nion, baina hori prezioarena, hemen beti gaude dirua daukago, buruan, eta prezioarena prezio justo bada baserritarrantzat, eta berak erantzun zean, bueno, justoa da herritar guztiontzat, Eta gu bebai hor sartuta gaude, orduan, kristona bantaia da, eta, karo, municipalki antolatua egotea ere oso hurbil egiten du dena. Eta guretzat da, hemen garatu zitekeen sistema bat, baina kopiatu 100%, esan ez litzateke hain zaila izango. Horregun litzake arazoren bat agian, bueno, zaitea imaginatzeagatik, zerbait gertatuko balitz. Alegia, baserritar bati esaten medio zuen beste kilo yuka ekoitzi behar duzu, eta zerbait gertatuko balitz, eta gutxiago ekoizten balin badu hor... Bai, hor korapilloak daude beti, Eta igual hori, baten batez da heltzen, ez nahiz heltzen, hor, bueno, ez da bai dat, eta korapilloak ematen dira, ez da sistema perfecto bat. Baina bai, ez da, perfectoa do, ondo dagoena da behintzat helburua zein dan, Osea, helburu zehatz batekin egiten da, gero ez baldin bazara heltzen, ba, bueno, ikusiko dugu zelan konpondu, ez dira heltzen. Baina behintzat, sistema ondo pentsatua dago eta helburu on batekin eginda dago, Gero korapillo hoiek ere ez ditugu ezagutu, baina eta seguru badituztela bestela asko zabalduko lirateke gehiago. Eta gero bada kontu bat ere esan duzuna, haien helburu bat daukate eta horri begirako estrategiak pentsatzera, barne antolaketa bat garatzea, horrek agian, bueno, bere korapiloak alde ilunak ere izango ditu, baina estrategia komun baten barruan sartzea elikadura sistema, bueno, horrek bide bat irikitzen duela. Ba, eske guzti aldatzen du panorama. Paradigma da, hemen daukagun, buruan daukaguna dela, Ba, azkenean, zelan da, ekoiztu alik eta merkeen beti dako purua eta merke eta kopurua eta merke, eta han aldiz, galderak eta erantzunak beste batzuk dira. Eske galderak ez dira, zenbat ekoiztu dozun, igual galdera da, zenbati eman diozun jaten gaur, Zure herriko zenbat pertsonari eman diozun jaten, eta ja, paradigma, oza, zure realitatea, mundua begiratzeko, zera beste bat da, orduan, Kuban ere oso argi daukate batasuna dela oinarri-oinarrizkoa,
eta nekazal mugimendua oso batua dago. Eta, klar, hemen, ba, guztiz kontrako gertatzen da, ez dugu lortzen ereduaren inguruko eztabaida sakon bat ematea, ez? Baina han, batasun argi eukita eta estrategia zein dan argi eukinda, aurrera egiten dute, daukatenarekin. Egia da, daukatena oso oso murritza dela, baina aurrera egiten dute. Bai, eta ezinbestean egon beharko dutela elkartuta, edo, bueno, bintzat zerbaiten alde kolektiboki egitera, ba, bueno, ezinbestean derrigortuta. Bai, eta gero, zuk esan duzu, medikuntza kuban oso garrantzitsua da, ez beraiek ere osasun egitik egiten dute. Eta badakite, osasuntzueko izten bada, herria osasuntzuago egongo dela, eta gero hortik ere, ba, gastu gut, osea, azkenean, ere zehozer ekonomikoa dagoen atzetik, ez? Eta zure herritarrak osasuntzu elikatzen badira, osasuntzuago egongo dira. Eta beraiek osasuna beti daukate presente, ez da, ingurugiroa ere, eh? Baina osasun aldetik ere potentea da. Esaten ari zaren guztia izan daiteke, horrengo galderaren erantzun, baina gutxi bera bera, ekarko, ba, ez dakit, lau zertzela da edo ematea gatik, hango eredutik, esaten ari gara Kuban, eta bertan ba, realitate oso konkretua da, baitere klimak eta oso desbaldina dira Euskal Herritik, baina handik ona zerbait ekartzekotan, zer ekarko zenuketa, ez nahi zari juk ekartzea zedo, baizik eta eredutik ze erreskatatu genezake, edo guri ze egin dakiguke oso baliagarria ba, estrategia bezala. Alde batetik antolaketa sistema, ez? Egingo nuke, osea, beraiek komunitariok erosten dituzte gauzak. Ez da baserritar bakoitzak dauka bere zera, ez, osea, ere naita nahi ez, da ezin dute beste modu baten egin, baina oraindik izaera komunitario hori dago eta nik uste dut hori ekarri daitekeela ona, erraz, ze lehen baserriak izaera komunitario hori bazuten. Osea, da gaur eguneratzea, baina berez lehen bazegoen hori gure landa ere muen, ez? Eta gero nik uste dut ere prozesua. Han oso argi daukate agroekologia ez dala helburu bat, ez? Bost pausu hauek bete dituzu eta jazta, emango dizugu medallita bat, ez? Zigilu bat, edo emango dizugu agroekologikoa. Badaukate, zigilu bat, badaukate. Baina beraientzat garrantzitsuagoa da jendeak martxan jartzea prozesu hau de, ba, beti zenbat eta autonomoa izan hobeto, arazo hau baldin badaukati jazela nobetu dezaket, oso argi daukate prozesu kontraesankor bat izango dela ere, ez? Eta naiz eta nekazaritza da, beltzaintza ekologiko baten ibili, ere ez dakit, zera bat galtzeko arriskuan baldin badaude, ba, erabiliko dute aldutena baldin badakat eta kimikoa baldin bada, osea, kontraesan horietan sartuko dira, ze momentu hoetan ezin dute galdu hori, ez? Eta ez dakitan gero tifoiak, urakanak, osea, olako zera klimatikoak ere sufritzen dituzte. Eta horren, horri aurre egin behar bazaio, eta kontraesan baten sartu behar baldin bagara, egingo dute. Osea, ez dira ziko, ez orain kontraesan bat egin dugu, ez. Oso argi daukate helburua zein dan, eta oso argi daukate prozesu baten parte dela. Eta horren, ba hor, beti daude saiatzen, eta gero, saiatze horretan, nik uste dute, beste arrakasta bat, metodologia pedagogiko bat daukatela oso garatuta, eta horren oso ondo funtzionatzen duela metodologia horrek, ez? Eta bueno, ba, metodologia hori ere ekarriko nuke. Ona, ba, zerritarrez, ba, zerde kanpesina deitzen dana, ez? Oso interesgarria guretzat. Eta hori ere ekarri behar dugu, ona. Aipatu duzu, haian, kontraesanetan erortzeko beldurrik eta ez daukatela, edo erortzen direla, ikusten dutela, helburua dela herria elikatzea, beraz, bueno, kasu horretan momenturen batean pestizidak erabili behar balin badira, ba, erreparu askorik gabe erabiltzeko presleudekela, gure ere ekarreta agian hemen badago beldu hor gehiago edo koherentziari lotuago egotea bilatzen da, beldur diogu hankasartze bat egiteari edo defendatutako eredu bat ongi ezateratzeari. Bai, Europan... Europan orokorrean agroekologia ulertzen dugulako irizpide batzuetatik. Zera tekniko bat, esaten dugu, ez da, nekazaritza ekologikoa gehi lan eskubideak. Ez baina, ez da, hola ulertzen dugunez, hor oso, ez dakit nola esan, oso murritza, murriztu dugu gure burua. Ez dugulako ulertzen prozesu askatzaile bat bezala. Agroekologia da prozesu eraldatzaile bat. Eta horren, zu eraldatzen zaudenean eta ulertzen duzunean eraldatzen ari zarela, ulertzen duzu, hankaz hartuko duzula, eta ez dela ezer gertatzen, ze zure helburua estrategia badakizu zein dan. Orduan, bueno, jauziko naz, baina altzatuko naz, eta banoa eta banator. Eta Europan eskema hori kostatzen zaigu, asko, alde batetik. Eta gero, euskaldunoi, uste dut asko kostatzen zaigula, onartzean hankaz hartu dugula.
Eta ez da zer gertatzen, han Kuban ez dut, bueno, hau saiatu ginen, txartu atera zen, gainera ez dut zute holan, anap gobernoren kontra zegoen, erabaki honen kontra geunden, baina egon gara bost urte, ikusi dugu ez dela ondo atera, ba orain hau egiten ari gara, eta naturaltasun osoz kontatzen dizute. Eta hemen, egongo ginen oraindik esaten ari ama, osea, da ere, bueno, ba eske, bueno, eske europeoa gara, eta ezin dugu hori ekidin, ez? Baina egia da, han ere hori ikasten duzula. Ba, prozesu baten kontraesanak asumitzen naturaltasun handiarekin. Han, herrialde desberdinetako nekazariak edo sindikalistak eta elkartu zineten edo zein izan zen, batzarra gutxi gora bera imaginatzeko nolako osaerako bazen? Gero, anapekango zerak urte, bi urterik behin antolatzen du mundu mailako eskola bat. Hau erakusteko, ez? Batez ere metodologia pedagogiko hau, de kanpesina kanpesina. Baina kasu honetan izan da bakarrik koajeko eskola honetako ikasleekin. Osea, egon gara 12 pertsona. Eta klaro, hori da pasada bat. Zea berazgarria den, ze ematen dizu sakontzeko, ez? Azkenean beste eskolan ez dakite 100 piku, 100 edo 200 pertsona edo igual elkartzen dira, ez dakite, baina asko. Baina gure kasuan 12 izan da zuzenean anapeko ba liderrekin eta gero baserritarrekin, ez? Beraien eskolan ere beti da teoria, dira lehenengo hiru egunak teoria eta azken sei egunak baserrietan ja. Eta orduan ematen dizu asko sakontzeko. Oso oso aberasgarria izan da. Guke hori, ba gustatuko litzaiguke Euskal Herritik ba bi hiru pertsona urtero joan alizat ia gai garen antolatzeko eta eske asko ikasten da. Antolaketa sistema ere azpimarratu duzu eta bueno, metodologia pedagogikoari eta referentzia egin da eta agian hemen ereduaren gaineko eztabaida sakonago baten falta dago edo eztabaida hori hobeto bideratzeko premia ikusiko zenuke? Jo, bai, ereduaren inguruko eztabaida sakona eta sosegatua eta zintxoa eman beharko da, bai ala bai, ez? Osea, Kubari heldu zitzaion, ba, azkenan urs jauzi zelako, baina hemen kapitalismo basati honek jan egingo gaitu, eta ere etorriko da. Osea, nahi eta nahi ez, gauzak beste modu baten egin beharko ditugu, sektoretik dinote. Eta sektorea oso, bueno, zatitua dago, baina ez, baina bai, beti norberaren burua defendatzen saiatzen, ez gara gai, eskuzabaltasun batetik eta zintzotasun batetik eustea, ez? Ez da bai da honi, baina bueno, ziurazki hau ere hemengo prozesuaren parte da, ez? Ez da bai da horri eltzea, ez dakit, behintzat oinarriak jartzea, ez da bai da horri eltzeko. Momentuz, nik uste dut oso urrun dagoela, ereduaren inguruko ez da bai da. Baina, bueno, igual, holan etorreko da, blum, eta egin behar izango dugu. Momentuz ez gaude hor. Bueno, baliteke hori izatea gure erronketako bat, ez? Bai. Hortarako, bueno, espazio bat behintzat egokitu alizatea. Kubako erronken artean zein izango zenituzke edo? Ba, gehiago ekoizte, bueno, alde batetik blokeo horrekin amaitzea, ze eskegia da blokeoak erabat baldintzatzen duela dena, ez bakarrik elikadura sisteman, dena, osea, beraien bizitzan, eta oso gogorra da ikustea hori, zelan ezin duten, ezer erosi saldu, osea, oso oso gogorra. Baina gero gehiago ekoiztu, gehiago, eta, karo, jende gehiago erakartzea sektorera, hortan daude, ez daukate errez, benetan zaila daukate, baina bueno, nik uste dut oso asumituta daukatela bereien errealitatea zein danez. Eta horregaitik egiten dute aurrera be bai. Badago puntu bat, eta oso garrisia da, hemendik Europatik esatea, eta jo, ba, ze pena ez, ba, blokea amaitzen denean agian irikiko delako, eta han ere ba, agroekologiarako daukaten atxikimendu hori, etengabe esaten ari gara alabarrezkoa dela, baina eske puntu batean ala da, beste aukerarekia ez dute ikusi, hori galduko ote den edo alako beraien ikuspegitik guretik egitea agian pixkat. Bai, ez da egokiena, baina bai. Nik ez dut uste. Kubako herria oso herrikultoa da. Oso, ez dakit, oso argi daukate, asko sufritu duen herri bat da. Eta nik uste dut ideiak, oinarrizko ideiak oso argi dituztela. Ziurazki, eta sartuko dira multinazionalak, klaro. Amaitzen baldin bada, kontutan euki behar da, igual ere multinazionalak ekoizten hasiko direlan. Baina nik uste dut ja beraiek ikusi dutela eredu honekin, agroekologiaren bitartez eta herria elikatzeko zera honekin, hobeto daudela. Hori ikasita oso barneratuta daukate. Ez dute atzera itzuli nahi, inondik inora ere. Orduan, bueno,
ikusiko dugu, ez dakit, oso galdera korapilatzua da. Ba, zalantzari gabe, baina. Eta erantzuni badin bazen du, babitu, Kubara ere bidaliko genuke bideo hau, baina. Ez. Ez guztia. Bueno, aurrera begira, ez dakit, hau puntuala izan den, alako elkarketak eta gogoeta saioak, bueno, periodikoki egiteko asmoa baden, edo... Ez, gu, karo, bia kanpesinako parte garabe bai, eta anap ere bai, ez, eta guretzat oinarrizkoa dago formakuntzan, eta horregatik kuba da interesgarria, ez. Ba, zerritarron arteko elkar guneak, elkar espazioak, bidaiak egitea, ezagutzea munduko realitatea zein da, baina zerritarron artean, ez, eta beraiek ere olako metodologia hori daukate, eta egiten dutena da, arazo bat dagoenean. Baserritar guztiak doaz, baserri horretara. Eta ikusten dute arazoa zein den. Eta beraien artean saiatzen dira konpontzen. Eta horren batek esaten du, ba nik arazo horren aurrean, nire baserrian hau egingo dut. Banik hau. Eta euren artean, saiatzen dira arazoa konpontzen, eta hitz egiten dute, karo, biltzen dira kooperatiba osoak, ilan, behin, hilero, dituzte olako bilerak, ez? Eta beraien artean, sortzen dira olako konponbideak, ez? Konfiantza, beraien, bestela normalean harreman jerarkikoak izaten dira, ez? Ba, edo albaitaria, edo teknikaria, edo akademikoa, edo nik zer dakit, ez? Baina han oso argi daukate, ba, zerritarron arteko jakintza dela beraiei balio diena, ez? Akademia ondo dago, ze sistematizatzen du nolabait, baina beraiek oso argi daukate jakintza baserritarrona dela. Eta nik ustut ere hori hemen oso argi daukagula. Gu behintzat etxaldetik baserritarron arteko turkaketak egiten ditugu asko. Eta asko goaz munduko lekuetara beraien errealitatea ezagutzen ze beti naiz eta ez dakit beste lurralde baten egon arazoak antzekoak izaten dira eta igual konponbidea ez dizu exactamente holan balio, bai esatuzu, bai igual, bai honek holan egindua, ba ni saiatuko naiz holan, ez? Eta beraiek ere ona etortze, osea truke hauek funtsezko oinarrizkoak dira gure egituran. Bai ala den eta ja funtsezkoak diren gure egituran, egitura bera aldatzeko ere eta ereduaren eztabaida tajuizko bat ekartzeko agroekologiarantz aldela. Bai, kostatuko da, orain traktora dagoekin, baitu zelako gola sartu diguten batzuk, bai. Pestiziden alde, justo ereduaren inguruko eztabaida manda, bai, abesten norabiderantza, ez? Bai, hori salatu zuten batzuk eta aipatzen zuten, ea ez zote den, bueno, eztabaida izatea ongi dago, baina, bueno, ze modutan ematen den eta norantz di joan, bueno, argi dagoena da nekazari txikiak eta ba elkartzea bai. Elkartzea dutela bide eta bueno, hori tokatuko zaigula pixka bai, bat, ez? Bai, horregaitik beraiek oso argi daukate egitura dela garrantzitsua, ez? Eta egiturak indartzea eta eztabaidak izatea kolektiboak, baina esaten duguna ere kolektibo izatea, ez? Eta nik uste dut igual gure munduan modan jartzen ari dela gure sektorean be bai, como agroinfluencerrak. Ez dakizu, olako izar bat, bai, ardiekin atzean, baina azkenan bere izenean hitz egiten ari dena, ez? Eta hemen edo kolektiboki eraikitzen dugu, edo ez dugu eraldatuko. Eraldaketa izango da, danona. Eta horregatik, Kuban hori ere ikasi dugu, batasuna eta egitura, da indartu behar dena. Eta, karo, kolektiboki eratzea, ez dakit, zailagoa da, ez? Denbora gehiago behar duzu. Baina hor, oinarritik beraiek ere egiten dute oinarritik gorantza. Eztabaida handiekin, baina hor, eta hori ere hemen nik uste dut egin behar dugula, ze bestela hori, etorko zaizkigu hoiek, edo ni zer dakit, eskuin muturra, aprobetsatzen guzti hau, eta karo, joango da, beste alde batera, ez guk nahi dugun aldera, eta hor indartu behar gara asko. Ba, ea la denea indartzen, zareten esan behar nuen, baina ea indartzen garen eta egiten dugun alako, bueno, batasun bat. Bai, lortuko dugu. Lortuko dugu, hori da. Bueno, Ametxe, eskerrik asko, Ametxe, itxiko dugu gorkoa, eskerrik asko gurera etortzeagatik, ekartzeagatik bai bertako ikuspegia eta baita Kuban ba, formadutakoa eta han ikusitakoaren berri emateagatik ere. Ez zeueri, joe, super pozik nagoen etortzeagatik. Badakigu atzera eta aurrera ibiltzen zarela, beraz, beriz bazoa zenean nora bai, eta bisatu, eta ingo izugu jarraipena. Ikusiko dugu. Hori da, eta zoi ere, ba, eskerrik asko gurean izateagatik, egun harria saio honetan, eta badakizue saio hau, beste gainerako saioekin batera, ikusgai izango duzuela, bizi baratzea atarian, eta baita argia.eus atarian ere. Eta honekin, ba, txiko dugu, eskerrik asko denoi.